Bai, galdera tontoa dirudi, baina zer da entzutea? Zenbat gauza entzuten ditugu guk egunean zehar. Belarria zertarako erabiltzen dugu, etxean, kalean, autobusean, autoan gidatzen garenean, lagunekin gaudenean. Ez da inarik eta tontoa, egingo duguna da egunean zehar entzuten ditugun gauzen edo zerrenda antzeko bat egingo dugu. Eta orduan ikusiko dugu nola beti ez dugun berdin entzuten. Batzutan dena ulertu nahi dugu, beste batzutan berdin zaigu eta ideia orokor bat hartu nahi dugu. Eta segun nola entzun nahi dugun, modu bat edo beste erabiliko dugu, ezta? Ariketa batzuk ere egingo dugu eta batez ere ikusiko dugu nola badauden egoera batzuk errazago entzuten dugunak. Adibidez, zarata gutxi dagoenean, zarata asko balin badago inguruan, normala da hain ondo ez entzutea. Gauza guzti kontutan hartu beharko dituzu hemendik aurrera.